Ene izena Lur da eta bertso erakaslea naiz. Improbisatzea zer den, jaren nuke improbisatzea dela momentuan berean kantatzea edo momentuan berean botatzea pentsatzen duzun hori. Horrek ez du ejan nahi, ez denik pentsatzen eta ideia lantzen eta lehenago lanketa bat emaiten. Eta bertsoaren kasuan, improvisatzeak suposatzen du ere bai egima batzuk aitea buruan, bertsoak baditu egima batzu, eta metrika konkretu bat badu, izaiten alda adibidez oro gehienik erabiltzen dena edo 7, 6 edo 10 litzateke, eta gero egima kopuru bat. Bertsoaren kasuan, gehienetan bukaeratik hasten gira bertsoa pentsatzen, hor ezartzen dugulako gure ideia nagusia, eta gero egimekin bertsoa osatzen goaz. Beraz, bertsolariak minutu bat edo segundu batzuetako tartean pentsatu behar du ze ideia bota nahi duen, bukaeran ezagi, metrikan, egima ikusi eta beste egimak atxeman beharko lituzke. Bertsolaritza emaiterako orduan, urte luzez edo urte guzti hauetan garapen bat eman da edo aldaketa batzu eman dira. Hastapenean hainitz lantzen zen bertsolaritza, uste zen bertsoa gure baitan ginuen zerbait zela eta batzuk bertsolariak zirela eta beste batzuk ez. Ondotik, pentsatu Amurizak eta beste pertsona batzuek ere jogatu zuten edo bertsoa ikasten altzela eta denek egin dezakegula. Eta hortik hasi ginen nola erakutsi bertsoa. Egia da, hastapen batean idatziz egiten zela hainitz eta orain geroz eta gehiago ari gira lantzen improvisazio hori edo ahozkotasun hori lantzea. Eta horretarako hainitzetan jokoak egiten ditugu, baloia botatzen dugu, egimak lantzeko aurrei puntuak botatzen dizkiegu, beraiek erantzuteko. Baina momentuko ari gira diseinatzen linea pedagogiko bat edo hasten ari gira pentsatzen zer nahi dugun, nola egin nahi dugun hori transmititzeko. Eta bai badirala ere gure artean aipatzen ditugun gai batzuk edo aktualitatean direnak edo transbertsalki lantzen ditugunak zaiten aldirela hizkuntza, genero problematika, ekologia eta horrelako bertso sortak lantzen ditugu, jendeak deia idatziak dituen bertsoak eta horien bidez ere lantzen ditugu aurrak ukitzeko gai batzuk.